bolsa nahi duna, eta gero beste bat. Bakarra, bai. Baina, aukera. Uenea, hor sarregitu azan, bazegoen zatadorna bat. Nik uste horrek ez zaidu izar bitxelin edo zan behar zitu da, menezizu dela, magari bat gutxitan bezala egitezulako Joseen barantza zenak. Eta, bueno, haren, aipamen, omenek, xo bat egin ez, nik, hoxe ba, kursoa da jarriko nuke gaur, hoxe ba, magailu garritua, azpilan, kipula eta baltsuri pixko, kipula eta piperpazetik bat, eta, bueno, gotxea garri edo, eta besterik ez, zaperaz, hoxe, zei modutan, hasieran asmoa zan eta hamar modutan jartzea, baina porruzala bat, zara gizu zer den, han izertsu bat makai osatzeak ez du indarretasunik ez zaten. Arrozko letxari bota izan zaio Euskal Herrian, alako jai jaundietan bota izan zaio makaiu izertsa. Zara mateko, bai, gazia mateko. Eta, bueno, zurruko duen ere egin nahi genuen, baina egin zurruko da hori zu ez da. Zer da, ez arraizopa, lehen bizi, ez baratxo izan da. Lehen bizi, makailoa erregozi, batxurirekin, gero, zer da, ogia erregozi hortan, eta atzenean arraizal da, edo gura, edo gaineratu, ja, beste dira, zera, arrei, zera, zera, eta bukatzeko gauza bat nahiko bizila, Resurrezio Marria Azkue, Euskaltzen Giko fundatzaileak jaso zuen lekeitio, oso egitura bitxila, alegia, karo, gauko segapotorik eta telefono mobilik eta ez, eta orduan, Mahaiokan zebilen jendeak nolako bizimodua zeraman asmatzeko edo egiten zuten makailoaren baraia mamita hartu eta makailo txekila terduan azila esango da tarrila esantzak egila nola gure gure motilea eta buruz gora erortzen bat imazan ondo zegoen eta buruz bera erortzen bat zen oso improbable dori hila zegoen zen, zoxio, alako kanta bat, alako joko bat edo, espin, zin horrela, legeitio bintzak paso zuten hau, zera. Horain beraz, kulturibia edo zera du jasotakoan, hortxe, Josebak eta Kanasek eta Arretxuk eta Aitzibarrek eta lagun asko eren artean egin dugun, marri jo txorta bat, zei, modudan pesatu dugu, edo pasatzen nahi gira, edo dira, edo baina, fin, este, aber, gustora, edo geratzen zazen. Besterik ez, eskerrik asko, aldi bat, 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 a